Lehorteak 40.000 hektareari kalte egin die Nafarroan. Lehortearen mailaren bileran Nafarroako gobernuak iragarri du Europako Batasunean laguntza zuzenak jasotzeko aukera aztertzen ari direla Madrilgo gobernuarekin batera. Kaltea larria dela nabarmendu du Itziar Gomez Nafarroako gobernuko landa garapeneko kontseilariak. Gainerako eskualdei dagokionez, larreen eta laboren egoera onargarria dela aipatu du. Lehortearen maila bildu da gaur esan bezala eta bilkura horretan gobernuak oraingo egoeraren berri eman die sektoreko eragilei eta horiek berriz bertatik bertara bizi dutena helarazi diote. Euskal Osasun Zerbitzu Publikoaren historiako enplegu publikoaren prozesurik jendetsuena iragarri du Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburu Gotzone Sagarduik. Aurtengo uztaila eta azaro bitartean 7.629 plaza aterako ditu Gasteizko gobernuak Osakidetzan enplegua egonkortzeko eta finkatzeko. Osasun sailak 4 urteko epean 4.000 plaza egonkortzeko konpromisoa hartu zuela gogorarazi du Sagarduik. Lan eskaintza publiko berri honetan, Osakidetzak 7.629 plaza jarri ditu mahai gainean, 110 lanbide kategoriatan banatuta, eta horrek Osakidetzaren historiako prozesurik handiena bihurtzen du enplegu publiko egonkortzeari eta sendotzeari dagokionez. Gabon, langileen nazioarteko egunaren harira azken urteetako mobilizaziorik handiena iraganda Baionan maiatzaren lehenean izan ere, erretreten erreformak Frantziako kaleetan piztutako sua auspotu egin zuen atzo. CGT sindikatuaren arabera, 2 milioi pertsona baino gehiago atera ziren atzo kalera eta horietako 1,5 milioi Parisen. Istiluak gertatu ziren hainbat hiritan, Barne Ministerioaren arabera gutxienez 108 polizia zauritu zituzten atzoko protestetan. 4 atxilotu izan ziren Baionan, erdiguneko sakarrontziren bati su ematea egotzita. Eta maiatzaren lehenaren bueltakoekin jarraikin Nafarroa egingo dugu salto. Orain bertan izan baita Leire Martinez lankidea. Maiatzaren bata langilearen eguna eta guk Nafarroan eta Iruñerrian manifestaldiak izan duen oihartzuna jakin nahi dugu. Horretarako, Labek Iruñerrian duen egoitzara hurbildu gara eta izan dugu parada Joseba Pagolarekin solastatzeko. Bueno, maiatzaren batarekin hemen Iruña oso valorazio positiboa egiten dugu. Bai, alde batetik zenbat langile mobilizatu genitun, hemen Iruñan 2.000 langile parte hartu zuten Laben mobilizazioan, Tuteran aldiz 500 langile ere, oso zifra potenteak dira horiek gure aldetik, eta gero ere valorazioa positiboa ematen dugu ere mobilizazio horietan txokoan eman zen edukiengatik eta nola izan zen mobilizazio hori ere kontuan izan da. Eta etapa berri baten hasiera irudikatu du Sare Herritarra plataformak Donostiako Artzainonaren eskaileretan egindako agerraldi jendetsuan. Zigorra familiaren etxetik gertu betetzeko eskubidea onartu den arren, euskal presoen eskubideen urraketek hor dirautela nabarmendu dute. Salatzen ditugu beraz, perentogak mendekutarako tresna bihurtu dituzten horiek. Ederkiako asko dakitelako hartzen dituzten erabakiak legez kontrakoak direla. Haiek diotenez defendatzen dituzten eta defendatu behar dituzten legeen kontrakoak alegia. Jarrera horren inprensua da estatutik edo estatuaren inguruetatik egin eta inoiz ikertu ez diren hilketan, torturen eta agintarien egileen impunitatea. Ikertu eta zigortu zirenean, gainera zigorra hutsaren hurrengoa izan zen. Eta berehala, kitatua, isilperatua. Eta maiatzaren 14an, Senpereko Lakuan ospatuko da Ipar Euskal Herriko ikastolen aldeko jaia.
Ongetorriak gurean gaur gaueko albistegira. Osakidetzak inoizko enplegu publikoaren eskaintzarik handiena iragarri du. Aurtengo uztaila eta azaro bitartean 7.629 lanpostu aterako ditu. Lan eskaintza publiko berri honetan, Osakidetzak 7.629 plaza jarri ditu mahai gainean, 110 lanbide kategoriatan banatuta, eta horrek Osakidetzaren historiako prozesurik handiena bihurtzen du enplegu publiko egonkortzeari eta sendotzeari dagokionez. Maiatzaren lehena izpidea aipatu legez, langileak masiboki atera dira kalera behar ginen egunean, esaterako erretreten erreforma salatzeko eta langileen eskubideak aldarrikatzeko 30.000 pertsona mobilizatu ziren atzo Baionan, antolatzaileen arabera. Ordea, 7.000 izan dira prefeturaren arabera. Pentsio erreforma salatzeko eta langileen eskubideak aldarrikatzeko maiatzaren lehenean milaka lagun kalera atera ziren Baionan. Antolatzaileen arabera 30.000 izan dira, eta poliziaren arabera berriz 7.000. Edonola ere azken urtetako mobilizaziorik handiena izan da. Galduko ditugun 2 urte horiek pasatzen balin badira, gure enpresetan berreskuratzea. Hau da gure gaurko mezua. Emmanuel Macron, Frantziako presidenteren erreformaren aurkako mugimendua neurtzeko balio izan du. Izan ere, 2 aste pasa dira Frantziako Kontseilu Konstituzionalak oniritzia eman zionetik proiektuari. Eta sindikatuek mugimendua berriro indartu nahi izan zuten. Iparraldeko protesta nagusia Baionan izan zen. Intersindikalak eta labek deitutako manifestazioak leku berdinean hasi ziren. Euskal sindikatuaren baina esen leku beren amaitu, zehazki intersindikalaren gandik jasaten duen bazterketa salatzeko. Azken aste eta hilabeteetan irmo borrokatu zarete Macronen gobernuak inposatu duen erretetaren erreformaren kontra. Ipar Euskal Herrian ikusi dugu nola azken urteetako mobilizaziorik jendetsuenak izan diren, eta hor laben ekarpena ezinbestekoa izan da. Soldatak igotzea, prezioak jaistea eta aberastasuna banatzea exigitzeko mobilizazioak egin zituzten maiatzaren lehenean sindikatu nagusiek ere Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Euskal sindikatuek nork bere aldetik deitu zituen protestak, hori bai, biek ala biek greba eta borroka sindikalaren garrantzia nabarmendu zuten. Soldatak igotzea, prezioak jaistea eta aberastasuna banatzea exigitzeko mobilizazioak egin zituzten maiatzaren lehenean sindikatu nagusiek Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Euskal sindikatuek nork beraldetik deitu zituzten protestak, hori bai, biek ala biek, greba eta borroka sindikalaren garrantzia nabarmendu zuten. Eraren ustez, lorpen sindikalak ez dira etorriko ez elkarrizketa sozialetik, ez da ere errentaitun batetik, baizik eta konfrontaziotik. Konfrontaziorako, era sindikatua dauzka bi oinarri dela gure independentzia alderdi politikoekiko eta gure erresistentziak utza, eta bi oinarri horiek etorkizunera begira ahalbidetu beharko dute aberastasuna banaketa modu justu batean egin. Gu badakigu aldaketak ez direla etorriko Madriletik edo Parisetik. Ez direla etorriko elkarrizketa sozialeko mahai antzu hoietatik. Eta badakigu ere ez direla etorriko soilik diskursoetatik. Soilik galeriari begira egiten den sindikalismotik. Gure jendeak badaki grebak aldarrikatu bai, baina batez ere grebak prestatu eta grebak egin behar direla.
Comisiones Obreras eta UGT aldiz batera atera ziren kalera maiatzaren lehenean. Bi eskari nagusi izan zituzten soldatak igotzea eta prezioak jaistea. Era berean, Comisiones Obrerasek eta UGTek hauteskundeetan langileen alde egiten duten alderdiei boto emateko deia egin zuten. Bestalde, elak kritika zorrotzak egin zizkien ezkerreko alderdiei, eta labek beraldetik hauteskunde izo adierazi zuenez, langile botorik ez euskal neoliberalei eta langile botorik ez eskuineko alderdiei. CGT, CNT, ESK, Solidari eta Estela sindikatuek ere protestak egin zituzten Iruñan, batasuna, duintasuna eta borroka lopean. Horrez gain, Kontseilu Sozialistak ere Iruñean deitu zuen mobilizatzera, burgesiaren eta bere alderdien aurrean alternatiba sozialista eraikili lopean. Eta maiatzaren bateko Nafarroako balorazio txiki bat egiteko gure lankide Leire Martinez Iruñerrian labek duen egoitzara hurbildu da. Bertan, Iruñerriko idazkariarekin egin du hitzordua Joseba Pagolarekin eguneko argazkia borroka hildoak eta Iruñean maiatzaren bataren eguneko argazkia egin digu. Zen nolako balorazioa egiten duzue atzoko egunarekin? Bueno, atzoko egunarekin oso ona egiten dugu, oso ongi atera zela uste dugu, baina bi kontuatik. Alde batetik, jende kopurua mobilizatu zen laben aldarrikapenekin edo mobilizatu zen langile kopuruangatik, eta beste kontu bat ere, manifaren edukiengatik ere oso pozik gaude. Iruñan mobilizatu ziren atxo 2000 lagun gure mobilizazioan eta Tuteran 500 egin zuten. Aipatu beharra dugu ere bai, manifestazioak Iruñan izan ziren sindikatu gehienak banatutak egin zenutela, ez? Banaturik egin zenutela manifestazioa. Bai, egia da, azken urtetan sindikatu askok bere kabuz ospatzen dugula edo aldarrikapenak kaleratzen ditugula maiatzaren lehenarekin, eta aurten bintzat labek horrela izan da, guk ere atxo horrela izan zen manifestazioa. Zeintzuk izan dira atzo egin zenituzten aldarriak? Bueno, aldarria baina ustetan oso potentea izan zela atxo, manifan zehar kamioi bat egokitu genuen holtza modun edo eskenatoki modun, eta bertan langile ezberdinak, sektore eta lantegi ezberdinetakoak beraien borroken goraipamena edo goraipatzea egin zuten, eta oso potentea izan zen hori mobilizazioan zehar, eta hori izan zen pixkat neustetan manifaren potenteena, eta gero bai noski bukarako ekitaldian, ekin geniola ekitaldiari, nola ez, lan istripuetan 2022an hildakoen, 79 langile hil zirela Euskal Herrian lan istripuan, hoiei bere omenaldi sumea edo aurresku bate dantxatuz, gero ere jarraitu genuen Euskal Preso tailerlari guztiak, ozen etxean nahi ditugula aldarrikatzen, baita jarretu genuen ekitaldi horretan, elkartasun internazionalista bideratzen mundu osoko langile guztiei, gero baita lab sindikatutik atxikimendua eman genuen berriki mugimendu feministak iragarri duen greba feminista horrekiko, hor ere beharrezkoa denerako egongo garela esan genuen, eta ekitaldian bukatzeko mezu bat bidali genuen nahiko argia Txibite Andreari eta bere gobernuari. Ez diogula utxiko edo ematen duten aurrera pauso guztiak edozein zerbitzu publiko privatizatzeko, edozein pauso ematen dutelarik, hor aurrean labek salaketa irmoa egingo dula, eta aurrera pauso horiek edo privatizazioaren bidean ematen dituzten pauso horiek borrokatuko ditugula. Beraz, izan liteke hemendik zuena intzinerako mezu hori hemendik aurrera egingo duzuena pixkotere izango da privatizazio horren kontra. Bai, labetik beti egon gara zerbitzu publikoen defentsan, eta beti da aldarrikatu duguna zerbitzuak beti ere pertsonen dako, gizartean dako, beharrezkoak baldin badira, horiek publikoa behar dute izan, eta negozia geratu behar da, edozein zerbitzutan, eta hor salatzen, aldarrikatzen, eta borgatzen jarrituko dugu. Bai interpelatzen edozein gobernu, baita langileak antolatzen lanzentroetan. Laizter ere hauteskundeak ditugu, ez dakit
Zuen aldetik ze aldarri duzu hauteskunde hauetarako? Bueno, guk hauteskunde sindikalak ditugu, urtero ditugu, horren epetrinkoan gaude murgilduta, eta horari gara, ahalik eta langile gehien gurekin aurkezten saiatzen, bai, uste dugulako modu bat dela antolatzeko eta beraien lantegietan lan egiteko. Gero esaten duzuna, hauteskundeak izango dira ere hemen beste esparru baten, ambito politikoan ere, hauteskunde horiek izango dira, eta lape egongo da hor, gobernua dela egonda, langileen alde egiten inorrekin konpromisurik hartu gabe. Gu gure aldera, gu konpromiso daukagu langileekiko, eta neustetan atzo maiatza batean argi geratu zena, edo behintzat gure mobilizazioetan geratu ziren langile guztiak argi euki zuten gauza bat bada betikoa. Azkenean, langileen aldeko tresna bat gara, borroka tresna bat gara, eta hori da indartu behar duguna lanpostu guztietan, eta noski. Gero ere, langile horiek ere mobilizatu eta aktibatu ere herri eta auzoetan. Maiatzaren lehenaren biharamunean Ernai Gazte erakundeko Txomin Aiartzak idearekin hitz egin dugu gurean gaur magazinean. Aiartzak nabarmendu du ez dela garai erraza lan eta bizi baldintzen ikuspegitik eta are okerrago dela gazteentzat. Osa jakina da, gazteok egiten ditugun hainbat eta hainbat lan kontratu gabe egiten ditugula, izan emakumeek egiten dituzten zaintza lanak edo klase partikularrak eta bar, baina kontratupean egiten diren lanen kalitatea ere ez da askoz hobeagoa. Hain justu ere gazteon artean dagoelako behin-behineko tasarik altuena guztionek dakarrenarekin, ez da? Nazioartera begira, Hollywoodeko gidoilariek greba mugagabea hasi dute. Hainbat egunetako negoziazioen ostean, Hollywoodeko gidoilarien sindikatuak eta zinema eta telebista ekoizleen aliantzak ez dute akordiorik lortu. Gurera bueltan, Gipuzkoako metalgintzako sindikatuek aurrera pausoak ikusi dituzte Adegiren proposamenean. Elak eta Labek termino positiboetan jaso dute Adegiren proposamena, baina oraingoz ez dute akordiorik lortu. Sare herritarrak indarrean dauden salbuespen politikei aurre egitera deitu du. Bizikidetzaren alde lan egiteko konpromisoa adierazi du plataformak eta etxera leloaren gaurkotasuna defendatu esanez, espetxe arloko legeek babesten dutela eskakizun hori. Etxera nahi ditugu. Etxera. Bai, etxera. Etxera bidea gertu. Etxera itzultzeko bidea eta aukera izan behar da euskal presoentzat ez ezik, erbesteratuentzat eta deportatuentzat baita. Salatzen ditugu beraz, beren togak mendekutarako tresna bihurtu dituzten horiek. Ederkiako asko dakitelako hartzen dituzten erabakiak legez kontrakoak direla. Haiek diotenez defendatzen dituzten eta defendatu behar dituzten legeen kontrakoak alegia. Jarrera horren infrentzua da estatutik edo estatuaren inguruetatik egin eta inoiz ikertu ez diren hilketan
torturen eta agintarien egileen impunitatea. Ikertu eta zigortu zirenean, gainera zigorra hutsaren hurrengoa izan zen. Eta berehala, kitatua, isilperatua. Atzera bota dute Erandion behin-behinean udaltzain baten euskara eskakizunaren derrigortasuna. Legeak dio, tokiko administrazioek ezin dizkietela udal erakundetarako zerbitzuak ematen dituzten azpi kontratetako langilei funtzionarioen euskara eskakizunak ezarri honek, hainbat gatazka ekarri ditu azken aldian. Udaltzain batek helegitea jarri zion udalari, B2 mailaren derrigortasuna atzera botatzeko helburuarekin. Erandioko udaltzainaren sententzia herritarren eskubideak kaltetzen dituela gaineratu du Euskalgintzaren Kontseiluak. Euskalgintzaren Kontseiluak euskararen normalizazioaren aurkako oldarraldi judizialaren baitan kokatu du epaia eta aurreratu du Erandioko udalarekin harremanetan jarriko dela babesa agertzeko. Maiatzaren 10ean agerraldia egingo du Bilbon eskuhartze judizialei desadostasuna agertzeko. Bestalde, Aiaraldeko Euskalgintzako Kontseiluak hautagaien euskara mailaren txostena argitaratu du. 2023an udal hauteskundeak direla eta alderdi politikoik argitaratutako dituzten zerrendetan euskararen irizpidea agertzea eskatu du. Alde batetik, kritika zorrotza egin dio eskualdeko alderdi guztiei ez baitutelako adierazi hautagai bakoitza euskara mintzatzeko edo ulertzeko gai den.
Aprilaren 29an Gasteizko gaztetxearen 35. urteurrenaren jaialdia izan zen, hainbat ekintzen artean kontzertuak izan ziren nagusi, udaltzaingoa heldu zen arte. Arratsaldean hainbat patruila agertu ziren gaztetxean eta jakinarazi zuten kontzertuak antolatzea debekatuta zegoela. Horrekin batera, probak egiten zegoen soinu teknikaria atxilotu zuten. Gasteizko gaztetxeak 35 urte bete ditu eta urteurrena ospatzeko hainbat ekintza antolatu zituen pasaden astean. Horien artean aipatzekoa da larunbateko jaialdi nagusia. Lantegiak, platerirekiak, jolazak, bazkaria, mural margoketa eta kontzertuak antolatu zituzten. Hala ere, espero zuten baino lehenago amaitu zen jaialdia. Arratsaldeko 5 aldera, udaltzaingoa Gasteizko gaztetxera bertaratu zen eta arratsalderako aurre ikusita zeuden kontzertuak debekatu zituen eta soinu teknikaria atxilotu zuen. Hainbat patrulla bertaratu ziren eta jakinarazi zuten musika oso altua zegoela eta kontzertuak antolatzea debekatuta zegoela. Gainera, soinu probak egiten zebilen soinu teknikaria atxilotu zuten, agentei oldartu izana leporatuta. Ohar baten bidez Gasteizko gaztetxeak salatu zuen gertatutakoa. Izan ere, elkarretaratzea antolatu zuten arratsalde horretan, 8:30 hain zuzen ere. Indar polizialen jarrera autoritario eta mehatzailea salatu dute eta nabarmendu dute azken aldian presentzia poliziala areagotzen ari dela. Eta Gasteizko eskola inguruneetan doako aparkalekua arautzeko parkimetroak aktibatu dituzte. Doako aparkaleku enpresetako erabiltzaileek txartelak atera besterik ez dut egin behar, inolako ordainketarik egin gabe. Nafarroan dagoen Aislanat enpresa ezagutuko dugu orain. Aislanat zelulosazko isolatzaile bat da, Nafarroan egina egunkari paper birziklatuan oinarri hartuta, isolatzaile erabat ekologikoa da. Aislanat da duela 15-16 urte eduki genuen amets bat, eta nahi genuen enpresa bat sortu, edukitzea hanka sozial bat, inguru giroarekin ere errespeto zuena, eta orduan idei hona iruditu zitzaigun isolamendua fabrikatzea saltzen ez diren egunkariekin, langileen eskubideak errespetatzen direnak, ekologiarekin ez dugu kontaminatzen, aurrezten dugu energia. 2.500 metro karratu ditugu lokalak eta daude zatitutak, leku batean daude bulegoak, beste leku batean hemen bertan egiten dugu formakuntza instaladoreak formatzeko, beste aldean daukagu makinean fabrikatzen dugun isolamendua. Egunkariak azkenean papera etortzen da zuhaitzetatik.
ez? Beraz dira, badauka ja konponente bat dena naturala dena, eta gainera erabiltzen ditugu saltzen ez diren egunkariak, gaizki fabrikatutak dauden egunkariak, orduan egiten duguna da residuo bat edo birziklatu bihurtzen isolamendua, ez? Orduan, prozesua oso energi gutxi kontsumitzen dut, eta azkenean da egunkaria desfibratzea molino batekin, beraz, produktu osoa ekologikoa da, eta gainera, ekonomia zirkularrean sartuta. Egiten dira zulotxo batzuk hormetan, eta makina hauen bitartez eta haizearekin egiten da zelulosa insuflatu. Baditu ezaugarri batzuk oso bereziak, ez? Bat da desfase termikoa deitzen dena. Da isolamendua gehien mantentzen duen temperatura etxearen barruan. Udan adibidez, teilatu bat isolatzen baldin badugu zelulosarekin, mantentzen du temperatura 12 ordu beroa sartu gabe, eta neguan kontrakoa, ez? Eta gero transpirablea da, ez ditu kondensazioak sortzen, eta, batez ere dira ezaugarririk nagusienak, ez? Gu egiten duguna da fabrikatu isolamendua, baina isolamendu mota hau aplikatzeko behar dira halako makinak. Orduan, halako makinak ikasi behar da nola funtzionatzen duten, gero etxeetan nola aplikatu behar den ere bai, eta orduan daukagu instituto bat, hemen erakusten diogu, formakuntza ematen dugu ikasi nahi duen jendeari, enpresei, instaladore moduan formatzeko. Bestalde, Ipar Euskal Herrian ez dute profesional eta partikularren uraren erabilera mugatuko momentu. Ziragan urteko lehorte historikoak kezkatuta ditu Euskal Herritarrak. Batez ere, nekazariak bada, euri eskasiak dirau, eta azken egunotan bero handia egiten ari da. Hori hala, iragan astean Pirineo Atlantikoetako prefetak idorte batzordea bildu zuen egoera aztertu eta datorrena aurre ikusteko. Ildo berean, gaur goizean elkartu da Nafarroako lehorte mahaia. 2022an lehorte gogorra pairatu genuen. Europak esaterako bere historiako bigarren urterik beroena bizi izan zuen, eta inoizko udarik beroena. Euskal Herrian eragin handia izan zuen prezipitazio eskasi eta berote handiak, batez ere nekazarien uztan. Ordutik ez du euri askorik egin eta azken egunotan ere bero handia egiten ari da. Esan daiteke 2023 hau ez dela baldintza honenetan hasi. Hori hala Pirineo Atlantikoetako prefetak joan den astean idorte batzordea bildu zuen. Batzordearen asmoa 2023 honetarako udako lehorte berriak eta honek urringuruneetan lituzken eraginak eta uraren erabilera ezberdinak aurre ikustea zen. Prefetak nabarmendu zuen geruze maila eta uraren emariak ohi baino apalagoak direla. Elur maila biziki baxua da Pirineoetako mendikatean, eta honen urtzea ia 2 hilabetez aurreratu da. Urtegi askoren betetzea ere gabasekoa bereziki normala baino asko zapalagoa da. Ildo horretan prefekturak nabarmendu du uda sasoia hurbiltzen ari denean urpilaketak ahulak direla. Eguraldiak orain arte bezala jarraituz gero prezipitazio eskasiarekin eta temperatura altuekin egoera zaildu daitekela ikusten dute. Idorte batzordea zehaztu du momentuz ez dutela profesional edota partikularren uraren erabilera mugatuko Ipar Euskal Herrian. Baina datozen asteetan berriro elkartuko da batzordea arreta handiz jarraitzeko egoera. Hegoaldean berriz, Gipuzkoan eta Bizkaian ezin da esan lehortea bizitzen ari direnik, baina Araban eta Nafarroan kezkatuta daude.
Azken 6 hilabetetako prezipitazioak batez bestekoak baino 140 gutxiago izan dira Nafarroan, eta udan egoera larria sartuko garelakoan dira ingurumen adituak. Testu inguru horretan, Nafarroako lehorte maila elkartu da eta neurriren bat ezartzea espero da. Bi urte eta erdi igaro dira Donostiako erraustegia martxan jarri zutenetik, 12 urteko prozesu baten ondoren. Proiektua aurkeztu zenetik, inguruko herritarren artean haserrea eta kezka dira nagusi. Asteburu honetan, urtero egin ohi duten oinezko martxa egin dute Lasarte Oriatik abiatu eta errausteraino. Nabarmendu dute, gero eta nabariagoa dela erraustegiak airea, ura eta lurra kutsatzen dituela. Errausketaren aurkako ahotsak argi eta garbi entzun ahal izan dira asteburuan Lasarte Oriako Okendo plazatik atera eta Zubietako erraustegiraino bertaraino joan den martxan. Agintariei exigitzeko geldi dezatela erraustegia, ez dezatela gehiago hondakinik erre. Erraustegiaren aurkako mugimenduak antolatu du Donostia biziriken eguzkiren eta ekologistak martxanen laguntzarekin. Lasarte, esnatu, birziklatu! Parte hartzaien artean azken asteotako berriak izan dituzte hizpide. Zubietako erraustegiak 2 aste baino gehiago daramatza hondakinik erre eta elektrizitaterik sortu gabe. Gutxienez 16 egun daramatza. Hondakine webgunean ikusi baitaiteke Zubietako erraustegiak ez duela ez elektrizitaterik ez emisiorik sortzen. Eta Gurasos plataformaren ustez horrek erakusten du matxura bat izan duela eta erabili ezin da geratu dela. Horrez gain oinezko martxan ere aipatu da Ekopole jakinarazi duenez Zubietako erraustegia ez dagoela sailkatuta balorizazio energetikoko instalazio gisa, eta horrek ingurumen baimenaren indarraldiari eragin diezaiokela. Martxaren bukaeran Donostiako Zubieta auzan dagoen erraustegira heldu direnean, deitzaileek nabarmendu dute erraustegiaren arduradunek errealitatea ukatzen jarraitu duten arren, azken hilabeteotan argitara ateratzen joan direla ezkutatutako egia deseroso batzuk. Eta horren ondorioz, gero eta nabariagoa dela erraustegiak airea, ura eta lurra kutsatzen dituela. 2022ko udaz geroztik, Arkaitzerrekak etengabe jarraitu du ur kutsatua ematen. GHKak publikoki ukatzen segitu du bere ardura denik. Erraustegiek sortutako kutsadura konpontzeko, erraustegiak itxi behar dira. Ez bota kutsaduraren zama berriro ere herritarren bizkarrera. Errausketaren aurkako konpromisoa berretsi dute. Ez dutela nahi ez Zubietan, ez Bergaran, ez Urretxu Zumarragan, ez Inon. Ez Zubitan, ez Añorgan, ez Bergaran, ez Urretxu Zumarragan. Ez, errausketarik ez. Azazetako parke eolikoa egiteko administrazio baimena eman du Eusko Jaurlaritzak. Euskal Autonomia Erkidegoko aldizkari ofizialak astelehenean argitaratu zuen ebazpena. Hala ere, proiektuan ingurumenari lotutako zenbait aldaketa egin beharko dira. Egoitz Etxebeste eta Ana Galarraga Eluiar aldizkariko zuzendari berriak elkarrizketatu ditugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Aitziber Agirre Ruiz de Arkauteren lekuko hartu dute eta zuzendaritza partekatuaren aldeko apustua eginez elkarrekin jardungo dute zuzendaritza lanetan. Berritasuna igual hori da, zuzendaritza partekatua izango dela, ez? Ana eta Biok guain artez Aitziberrek zuzentzen zuen, eta baina Ana eta Biok zuzenduko gomendik aurrera. Bueno, nik uste dut, beti esaten dugu guk ez guztiz osagarria garela, aurretik ere badugu esperientzia, beste proiektu batzuk eta ere zuzendu izan ditugu elkarrekin, beti oso ondo funtzionatu, beti defendatu dugu gainera mota hontako zuzendaritza bat.
eta pixkat horren aldeko apostua indugu. Gainerakoan oso jarraikortasuneko kontua izan da, lantalde txikia gara eta Aitziber zuzendari izan arren oso lantaldean funtzionatu dugu beti, ez? Eta nik uste, zentu hortan nahiko aldaketa naturala izango dela. Aitortu behar zaio sekulako lana egin dula, justu 8 urte horietan gertatu direlako gauza asko zeldu dizkiona kudeaketa, batez ere paperaren gainbehera lehendikan ere bazetorren, baina orain nabarmenagoa da, gainera papera bera garezitu egin da, produktu gisa, eta irakurtzeko ohiturak ere aldatu dira eta pantailek hartu duten nagusitasun osoa. Esan bezala bazetorren, baina hori askoz nabarmenagoa da. Eta gero bestetik, alderdi finantzia horrek eragiten dio batetik, baina bestetik baita diru laguntzek ere. Eta diru laguntzetan hor aldaketa bat egon zen, edabideen diru laguntzetan, irismenari eman zitzaiola garrantzi bat leheno zeukan baino, asko zendera handiagoa, pixua handiagoa, eta, klaro, aldizkari espezializatu batek berez, eta hasieratik badaki ez dela publiko guztian entzat, orduan mugatuta dauka, bere publikoa, eta hori asko borrokatu dugu, ez dugu lortu, baina jarraituko dugu, noski, baina garai hori tokatu zaio, eta, bueno, irautea bera bakarri, ja ikaragarrizko lorpena. Eta gaina, aitortu bertzaio Aitziberri, ausardia ere, bai, ez? Egia esan garai hortan inor gutxi gartu nahizun lanpostu bat hartuzun, eta, eskerrak hemendik. Etxebestek azpimarratu du erakundeen aldetik baliabide gehiago behar dituztela horrelako proiektu batek bizirik jarrai dezan, eta era berean nabarmendu du proiektua belaunaldi berrietara iristea dela erronka. Erronka potoloa daude, eta lehenengoa, haenak aipatu duzela, papereko horri eustea, ez? Barzen bere garaian erronka eta jarraitzen du erronka izaten gero eta gehiago. Eta bestea, beste erronka handi bat, baita ere lehen esandakoaren aritik, baliabideak. Hontan irauteko eta jarraitzeko baliabide nahiko lortzea, ez? Kostatzen ari zaigu egia esan, baditugu 2000 harpidedun inguru, baina holako proiektu bati eusteko hori baino gehiago behar da, eta bestelako baliabide batzuk ere erakundeen aldetik eta ere uste dugu beharko genituzkela gehiago eta pixkat hori. Erronka batzuk behintzat horiek izango dira. Bai, beste bat izan daiteke, zientzia eta teknologia badira, nire ustez, titularretatik eta gaur egungo informazioa kontsumitzeko eratik aparte xamar gelditzen den kontua. Ez da titular handiak ematekoa, zientziak oso gutxitan ematen ditu olako titularrak, eta normalian gainera ez diak abitzen, beti oten da, orain gozakigunaren arabera eta hau kontuan izan da, eta bestea ez da ondo moldatzen gaur egungo komunikazio medioetara, hori, onda 50 karakteretan nekez, emango dituzu behar dituzun ñabardurak, eta horrek ekartzen du pixkat espektakularizazioan eroritzia, eta hori gure burua harria botatzi izango litzateke, ez da zuzena. Bide horretan ezinbestekotzat jo dituzte sare sozialak besteak beste. Galarragak azpimarratu du Twitterrek gertutasun handia eskaini diela jendearen interesak neurtzeko, baina ohartarazi du ñabarduretarako leku gutxi dagoela bertan. Sare sozialetan, bai, hor egiten nahiko badaude baita ere, sare sozial, Twitterren batez ere haitzen geha, eta beste batzuk badauzkagu hor sartu horri biltzen geha batutan, eta baina, Twitterren behintzat bai dugu hor nexenteko lana, eta, Ana bera hortan espezialista da, berak esango duen. Ez, justu Twitter da kazetariek gehien erabiltzen duten sarea, eta hor ematen digu Twitterrek gertutasun handia jendearen interesak eta termometroa hartzeko, zer interesatzen zaion, eta gero zalantzak nondik etortzen dian, bai. Orduan, oso tresna erabilgarriak dira, baina lehen esan deten bezala, beti ere kontuan hartuta, nekez emango ditugula titularrak beste zeatan bezala. Eta gero, hori, ñabardurak behar diren horretan, baina hori ja ez zientzia bakarrik, sare sozialak horretarako ez dira justu oso egokiak eta eztabaidak
kostatu iten da ez, izatia txukunak ez dakit, errespetuzkoak, eta baina, bueno, bai, lokatzetan sartu beharra daukazu, nahi bali madezu jendearen gana iritsi, jendea bestela zu gana ez dalako etorriko berez, ez da. Kulturarlora salto, Nafarroaren eguna ospatu da larunbatean Baigorrin. Milaka pertsona elkartu dira bertan, euskal kultura eta euskara biziarazteko. Rifeko gerra eredu izpide izan ere, lehenengo aldiz erakutsiko dira Eustakio Berriotxoa Urretxuarrak duela mende bat Rifeko gerran atera zituen argazkiak. Erakusketa dagoeneko ikusgai dago Urretxuko pagoeta gune soziokulturalean. Afrikaldera oraingo aldian gazteri handiak doazi diotea diderazi, ez dala joan bihar igesi, amak negarrez daudezi. Erakusketa honen balioa ez da bakarrik Eustakiok, hemen Urretxuko batek orain dela 100 urte atera zituen argazkia baizik, eta estatu mailan ez da, beste argazki sortarik, soldadu batek bere lankide edo beste soldadu batzuen eguneroko bizitza kontatzen duenik. Rifeko argazki hauek memoria historikoa ere badira, eta gogoratu ezagun 7 urretxuar oraindik ere desagertuta darela anualetan. Izirik dauden 10 lagunen peskizan, Eta Almandiaren egunak 30. edizio egin zuen pasaden larunbatean. Eska ibaia galdutako ofizioaren omenaldiaren lekuko izan zen urte bat gehiagoz, oroimenera ekarri zuten galdutako ofizio abentureroa. Pasaden igandean, Almadiaren eguna ospatu zen Erronkariko ibarrean. Burgiko herria lekuko izan zen eta Eska ibaia alfombra gorria, Almadiaren eguneko 30. edizioan. Urte bat gehiago oroimenera ekarri zuten galdutako ofizio abenturero eta arriskutsua. Irati eta Piriniotako zuainen enborrak baltsa luze batean bihurtuz eta ur bizkor eta jauzietan saltoka eginez salmentatokiraino. Eguraldia lagun, 6 handia izan zen Burgin. Almadiak, Bazkari herrikoia, kontzertuak eta aurrezko Almadia, Cesar Oroz eta Erronkariko Gasna jatorri izendapenak jaso zituen. Animalizko besta ibarrekoendako eta prefosta bisitariendako ere, Erronkariko lagunen onkixina jaso zutelako.
Eta zineman 150.000 ikusle inguruk ikusi dute 20.000 especies de abejas astebetean filma indartsu sartu da lehiatilan Bartzelonako zinemaldiari amaiera eman zion eta Berlingo eta Malagako zinemaldietan arrakasta lortu zuen. Eta kiroletan 3-10 harri jasotzaile txapelketaren 4. jardunaldia jokatu da Lazkaon. Paulo Azpiazuk eta Inigo Eizagirrek hartu dute parte. Oso loco, Lau! Bost! Kantza gutxene! Amori! ¡Vamos! Ateioka dugu maiatzaren 6 Osasuna eta Real Madrilek jokatuko duten kopako finalaren egun handia. Sevillan ez ezik, Nafarroako herri eta hiriburuan partiduaren egunera begira prestaketa lanetan daude jokalari zein zaletuek. Sevillarako sarrerarik ez duten zaleek, Iruñeko Gaztelu plazan egongo diren 4 pantaila erraldoietan ikusgarri izango dute partidua. Leire Martínez. Taxoarera heldu gara Osasunako entrenamendua salseatzera. Izan ere, Osasuna oso modan dago. Zer erranik ez, ligako Kadizen kontrako eta larunbateko Betisen aurkako partidua irabazi eta gero. Gainera, salbazioa izateaz gain, gehienek Europara ere begiratzen dute. Baina garrantzitsuena ateioka dugun maiatzaren 6ko finala da. Osasunak Real Madrilen kontra jokatuko du norgehiagoka eta gainera partidua arrisku handikoa izendatu dute. Eta Sevillan ez ezik, Nafarroan eta Iruñean ere ospatuko dugu festa eta partidu erraldoia. Izan ere, Gazteluen parantzan 4 pantaila handi paratuko dituzte partidua ikusi ahal izateko. Osasuna momenturik gorenean dago. Pasaden larunbateko Betisen aurkako garaipenak lehendabiziko mailako txartela luzatu dio eta baikorrenek ere Europara begiratzen dute. Baina garrantzitsuena dudari gabe maiatzaren 6ko Sevillako Lakartujako norgehiagoka izanen da. Real Madrilen kontra jokatuko duen kopako finala. Momentuz, 19.000 gora zaletuk izanen du sarrera eta dagoeneko Gorritxo uholdea garraio eta alojamendu bila ari da. Iruñeko udalak 4 pantaila erraldoi paratuko ditu Gazteluen parantzan, Sevillara joan ez diren zaletuek partido eta giroarekin profitatu dezaten. Nafarrako bertze herrietan ere partidua ikusgai paratuko dute. Hala nola, Zizur, Mutiloa, Argetas, Faltzes, Irunberri, Biana, Artika, Fitero, Koreia edota Kaskanten. Iruñeko alkateak ere azpimarratu du partidua galdu edo irabazi, jokalariei behar bezalako harrera egingo zaiela.
Finalera iristea bakarrik garaipen handia delako. Zale gorritxoak udaletxeko balkoitik Jagobaren bertsoa aditzeko irrikitan. Uztaldi bioko kideen eskutik plazara azoka ezagutuko dugu gaurko geltokia saioan. Gertuko kontsumoa sustatzeko ekimenen inguruan arituko dira bertan, bi elementu izango dira saioan nagusi. Gertuko harremanak ordezkatzen duten kontsumo harremanak eta bertako produktuak. Horretarako, erreportajea eta solasaldia izango dira eta bukatzeko errezeta goxo bat egiten ikasteko aukera ere izango da. Gaur, gaueko 10:00 Hamaika Telebistan. Gaur azokataz arituko gara. Gertuko kontsumoa sustatzeko ekimenetaz alegia. Bertan bi elementu nagusi izango ditugu. Gertuko eta bertako alegia kilometro zero ordezkatzen duten produktuak, bertan ekoiztutakoak, eta gertuko harremana ordezkatzen duten kontsumo harremanak. Ekoizlea eta kontsumitzailea zuzenean eskuz esku aritzeko balio dutenak. Horretarako erreportaje eder bat prestatu dizuegu eta beti bezala solasaldi interesgarri bat. Bukatzeko errezeta goxo bat, beraz badakizue. Ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan goxuan salsa taldearen emaidan freskura bestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hoiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eu atarian daudela eskuragarri. Bihar arte.